3 aste igaro dira alarma egoera eta konfinamendua ezarri zirenetik, eta 3 asteko ibilbidea bete dute dagoeneko eskualdean sortutako zaintza eta laguntza sareek. Laudioko gazte batzuek eman zuten lehen pausoa. Inguruko herri batzuetan ikusi genuen laguntza sare bat sortu zutela, eta orduan pentsatu genuen ere Laudion bat sortzea beharrezkoa zela. Orduan kuadriako guztion artean talde bat sortu genuen, eta bolondresak eskatu genituen, eta hori gero jarri genuen sare sozialetan eta horrela zabaltzeko, eta inguruko herriko jende asko parte hartu zuen eta voluntario gisa ere aurkeztu zen. Lehen egunetan ez genituen ia deik jaso, eta esan ziren nagusiki umea zaintzeko, erosketak egiteko, baina orain pasatu direla ardi bi aste. Badago jende ugari ez egunero, baina adibidez egun batean jasotzen ditugu 5, beste egunean ez ditugu jasotzen, eta dira printzipalki erosketak egiteko, farmaziako medikamentuak hartzeko eta horretako zeo zer. Amurrio Trail taldeko kidek ere euren egitasmo propioa garatu dute, eta ia 100 eskaera burutu dituzte dagoeneko. 20 kide inguru dira taldean, baina Aiaraldea zaindu sareko, Eskau taldeko eta Bainuetako kideekin aritzen dira elkarlanean, eta guztira ia 100 dira antolatuta dauden herritarrak. Aiaraldea zainduz da eratu den beste sareetako bat. Eskualdeko herri gehienetan du presentzia eta 200 kide baino gehiago ditu. Nik azken finean izena eman nuen egoera alderantziz izango balitz, nik uste dudalako eskertuko nuela norbaitek laguntza hori niri ematea, eta momentuz nire kabuz lagundu ditut auzokideak eta horrelakoak, baina gero Aiaraldea zainduz plataforma honen bidetik errekatu bat egin nuen Laudioko beste familia batentzat. Guztia oso azkar gertatu zen, deitu zidaten, baietze zen, eta berarekin kontaktuan ipini, emakumearekin kontaktuan ipini, eta berak esan zidan behar zuena, nola egin nahi zuen, noizko behar zuen, eta dena oso ondo, oso erraz, eta gainera nahiko eroso ere bai. Aiaraldea zaindu zen izena eman nuen, egitasmoa ezagutu nuenean, eta adibidez aste honetan jaso dut lehenbiziko deia, eta besterik gabe, Aiaraldea zaindu zetik deitu ninduten, eta galdetu zidaten ea aukerarik nuen nire auzokide bat laguntzeko. Baietze zan ostean, haren zenbakia errestu zidaten eta berarekin harremanetan jarri nintzen. Berak zituen beharrak apuntatu, saltokira joan, erosi eta bere portalean entregatzea izan zen egin beharrekoa. Gero berarekin adostu nuen nola kudeatuko genuen ordainketa. Nire ustez horrelako egoeretan gizartea eta batez ere herria elkarlanera aritu behar da. Ideia ikusi nuenean ez nuen bi aldiz pentsatu eta laguntza behar zutenei laguntza emateko neure burua aurkeztu nuen. Egia esan denetarik egin dut. Aste baterako erosketak egin, farmaziara joan eta baita 2 ume zaindu. Jarri diren neurriekin dagoen arriskua oso txikia. Eskaerak egiteaz gain, bestelako ekimenak ere jarri dituzte abian Aiaraldea zaindu zetik, eta badute egitasmo gehiago sortzeko asmoa ere, konfinamenduaren ondorioi elkarlanean aurregin eta komunitatearen eraikuntza sustatzeko. Denon artean eman behar diogu irtenbidea honi, eta denok guraletxoa jartzen baldin badugu, nire ustez arinago bukatuko dugu kontu honekin. Eta baita ere holan, komunitate bat eratzeko aukera baten aurrean jartzen gara. Baita ere aipatzea halako sareak azken batean oso garrantzitsuak direla niri behintzat hori iruditzen zait. Zaintza erdigunean jartzea dute helburu eta herritarren autoantolakuntza eredu bat dira. Azken finean gauden egoera honetan gu ez bagara gu laguntzen, hau da nik ez baditut ondokoak laguntzen eta ondokoak ez banute ni laguntzen,
nork emango dit laguntza hori. Gainera gero, nolabait erosoagoa bihurtzen delako baita guztien artean daukagun harremana. Nik momentu txar batean lagundu egin bazaitut, gero nik laguntza behar badut egoera berdinean edo beste egoera batean, zuk ni laguntzeko prest egongo zatelako. Esperientzia gogorra, baina oso positiboa izan da. Lehen esan duan bezala laguntzea asko gustatzen zait, eta horregatik gogotsu egin dut. Momentu hauetan bakarrik herriak lagundu eta salba dezake herria. Animo guztioi!